Ventana de aquí, mandar un comunicado. Eta informatibo bat dago baina gara euskal. Podría salir de una punto de vista de Vitoria, es que ahora mismo no hay mujeres, sacar marcha alguien inquieto. Ya, les comento entonces. Arratsaldeon entzule hori. Orain entzuten zabiltzana Gasteizko Gazte Mugimenduaren oharra da. Lasai. Ez gara dioten bezain gaiztoa. Badakigu ona indarrez sartu garela esango dizuetela. Martxoaren 3ko eserialdi baketsuan harriak bota genituela. Esan zuten bezala. Subana Farrate bere kabuz erori zela. Esan zuten bezala. Inigo Kabakasek heriotza istripu bat dela zioten bezala. Dena gezurra. Gezurra bata bestearen atzean. Eta bitartean zer, bertsio ofizialen gatibu bihurtzen gaituzten komunikabide hauen menpean bizi baino ez gara egiten. Ardien antzera dena datorkigun bezala irensten. Ziur gaude bihar inbasio alienigena bat datorrela esango baligute asko eta asko etxeetan itxiko iratekeela. Baina lasai, gu hona beste zerbaitetara etorri gara. Irrati honetara EITB-ra bi arrazoirengatik gatoz. Lehenik eta behin irrati hau publikoa izanik albistei ematen dien trataeraren aurka gaudelako. Bertsio ofiziala herritarren iritziaren gainetik jarriz agintarien lorito lanak agintzen dituelako. Eta bigarrenik gure ahotsa entzutea nahi dugulako, laskatu garelako. Besteek guk egin eta esaten duguna manipulatzeaz eta lehenengo eskutitz gatoz guk geuk manipulaziorik gabeko bertsioa eskaintzera. Komunikabide publikoak herriarentzat nahi ditugulako. Arrazoi beragatik gaur parlamentuan egon gara. Martxoaren 3ko eserialdean emandako pasakeri poliziala salatzen. Guk ez dugu inolako gezurrik esan. Egiaren jabe gara, eta ez dugu horren beharrik. Errealitate hau eraldatzeko nahia daukagu. Beharrezkoa delako, eta erakutsi dugu martxoaren 3an, martxoaren 8an, martxoaren 28an, martxoaren 29an, horregaitik izan gara kolpatuak. Haien poltronak arrisku minimo batean ikusi dituztenean Robocopak bidali dizkigute, gu desustatzeko. Prest daudela erakutsiz, izua lau haizetara zabaldu nahi dute, baina ez diegu txiko. Mila kolpe jasota, ere tinko altxatu behar dugu eta beldurik ez digula erakutsi. Hortzak erakutsi behar dizkiegu. Euren eta euren interesen gainetik pasa behar gara eta pasako gara. Borrokaz eta grinaz irabaztera goaz. Pausoz pauso lortuko dugu. Gasteiztik hasita mundu berri bat posiblea da. Gazte altza hasi da iraultza.